Arratsalde denoi, ondo entzuten da, bai? Baizta? Arratsalde on, esan bezala, eta eskerrik asko gaur geurera etortzeagatik, geure egin dugun areto honetara, eta zer esan, hizketan aritzeko tartetxo bat hartuko dugula, zuekin batera noski, eta zuen ekarpenak iritziak ongi etorriak izango dira, beraz, burutazio hori baldin baduzue, lasai asko, hitz hartzeko tartera izango duzue. Libre izan nahi duen herri bat solasean jartzeko asmoz, etorri gara, eta Euskal Herriaren herri nortasuna indartzeaz eta herri gisa burujabetza eta gaitasun politiko gehiago lortzeko erronkaz. Ardatz, ertz, bide asko izan ditzakeen erronka noski, nazio komunitatearen eraikuntza eta aitortza eta erabakitze gaitasuna hainbat beharrei egokituz. Arlo hainbatetako ordezkariak ditugu gaur geurean, horretarako etorri gara hain zuzen ere, eta gonbidatuak banan-banan aurkezten joango natzaizkizue, eta hitza ere hartuko dute noski, beraz, arratsalde on denoi, arratsalde on zuei ere, eskerrik asko, Ales, Kiken, Oiana eta Helene, mila esker. Eta hasteko eta behin, ezagutuko duzue, Oiana Iguaran, bertsolaria ikus-entzunezko komunikazioetan lizentziatua, argilunak eta hormak idazlanen egile eta orain jakinen buru-belarri ari da, kulturatik, euskal kulturgintzatik asko du esateko, eta bide horretan nahi zuzen ere kulturatik eraikitzen dugun komunitate nazionalari buruz ere galdetu nahi genioke. Bere ezaugarritzen dituzten ideia eta ardatz nagusiak, askok akaso entzungo zenuten edo aipatu, olatu edo kultur olatu batean ere egon odela, egon ginela, tira, garai ezberdinei buruz ere hitz egin genezake, biak uztartuz, edozein kasutan, garai bateko elementu edo gaur egungoak aintzat hartuta, esan genezake guzti horrek potentzia handia izan dezakeela nazioaz eta erabakitzeaz aritzerakoan, ezta? Oiana badi joa, Galdetu nahi dizugu nola dago eta zein potentzialitate dauzka egun euskal kulturgintzak, eta nola indartu gure herri izaera kulturatik edo eta kulturak ze ekarpen, ze helduleku eman dakiguke, ze kultura denok ere bagara, ezta? Eta gure kultura bagara, tira, auzi filosofikoak ere badira, ez dakit nahi duzunean zure ditza. Oiana, eskerrik asko. Eskerrekin, arratsalde on entzuten da? Bai. Arratsalde on, eskerrik asko gaur nabildu zaretenei, baina batez ere gaurko hitzordu hau eragiten aritu zaretenei, ze hitz handia da, herri libre bati buruz pentsatzea, norberak bere esparrutik, eta egia esan ez dira espazio eta hitzakia asko izaten horretaz pentsatzeko gainera arlo desberdinak elkarrizketan jarriz, beraz, mila esker, gogoeta horretarako tartea, espazio eta aukera hau eskaintzagatik. Herri libre bat pentsatzen hasizkero galdera asko dira sortzen direnak, lehenik eta behin zer ulertzen dugun herritzat, ea nazioaz ari garen, ea eremu batez ari garen, ea estatua beharrote luken, hori dinamika honi esker luzaz gatoz eztabaidatzen eta lantzen, eta gauza antzeko bat gerta daiteke libre hitzarekiko ere, ezta? Askatasuna bada maiztu arte herri honek soinean eraman duen hitz bat, burujabetza da, gaur egun asko aipatzen dena, independentzia, oraindik hormetan idatzita topa dezakegu, interdependentziaz hizketan ari gara azken urteotan zorionez, hortaz, libre horrek ea zer esan nahi duen, burujabetza dinamikak nazio maila biztan dutela, baina tokian tokiko esparrutan eta dagozkion alorretan asko ari dira lantzen, eta oraindik lantzeko bide asko daude. Hortaz, esan dezagun, herri libre batek eta askatasunak proiektu sozial bat behar duela, ezta? Eta nik uste dut, kulturgintzak hor baduela, herri libre hori esan naiz, eta balioz betetzeko tresna bat, aukera bat, sortzen duela plaza bat, balio sistema hori negoziatzeko, batipat kultur jardun hori publikoki gauzatzen bada, edo publikoari zabaltzen bazaio, eta horrek sortzen duela espazio bat non hitz egin dezakegun, edo
irudika dezakegun, niretzat da irudigimen lan bat, kulturgintzak eskaintzen diguna, elkarrekin imaginatzeko izan nahi genukeen hori, ezta? Herri bat ez da izaten aurrez izan dena, da egiten dena, ez? Eta egunez egun gure buruari kontatu behar diogu zer garen, zer den egiten duguna, zer den izan nahi duguna, eta kulturgintzak eskaintzen du, hori gure buruari eta gizarteari orokorrean zabaltzeko esparru bat. Ni bertsolari bezala jarduten naiz gehien, eta hor, zorionez baita ere dialektikan gertatzen da hau dena, gai asko jorratzen dira, ez dakit zuek ere sinesten duzuen, baina azken urteotan, edo ez dakit olatu berri honetan ala ez, baina bada sentipen bat, badirudiela, ez dakit nazio auzia, edo Euskal Gatazkari dagokiona ez dagoela presente gaietan, eta aldiz, bestelako gai batzuek hartu duten protagonismoa, eta, ez dakit bestelako gai horietan, eta politika, izkilarrez idatzien politika hortaz arago iristen diren gai pertsonalago, baina berean politikoak diren gai horietan, ez dagoen buru jabetzaz pentsatzeko espaziorik, ez dagoen herri libre hori ulertzeko interpelazio zuzen bat puntu batean, ze, bertsolaritzan holtzan zorionez astez-aste eztabaidatzen ari garen gai horietako bata, zer den herri hau? Harrera herri bezala ze kontra esan dauzkagun. Feminismoarekiko harremanetan non kokatzen garen, nola gauden, ze eztabaida, ze tentsio sortzen dizkigun horrek, hori adibide pertsonaletatik garatu dezakegu. Bertsolaritzan, bai ala bai euskaraz garatzen da hau. Kontua da, kulturgintzan, euskal kulturatzat jotzen den hori, ez dela beti edo ala beharrez euskaraz izaten. Hori ere bada galdera garrantzitsu bat, ze hitz egiten badu kulturgintzak daukan potentzialtasunaz, eta nire ustez bada irudikatu nahi dugun edo osa dezakegun herri hori, komunitate hau bateratu dezakeen ideia horiek zein diren, nola lotuko diren, zer batzen gaituen, zer izan nahi dugun, hori dena irudikatu eta eraikitzeko espazio bat bada kultura, eta kulturgintza ari gara aldatuetan ikusten etengabe zegoeratan dagoen. Kultura industriak nola mugatzen dituen, ahots batzuk entzungarri eginez eta beste batzuk ez. Eta horren barruan, euskarazko kulturgintza lanartearen txostena irakurri baduzue, ohartuko zineten zein den egoera, ezta? Eta kulturgintzak daukan potentzialtasun hori prekarietatean mugatzen badu, egin berean eta geroago hitz egingo du, baina, kulturgintza horrek potentzialtasuna dauka irisgarri denean. Belarrietara, espazioetara partekatu dezakegunean. Gaur egun partekatzeko eremu nagusietako bat, edo gudazelai nagusietako bat, badira pantailak. Zer irismen daukagu pantailetan. Pantailetatik iristen zaigun kulturgintzatik zenbat da euskaraz. Edo zenbat da Euskal Herrian Euskal Herritarrok egina. Hortaz, hor ere eztabaidarako eremu zabala daude. Balio eta mundu ikuskerak lantzeko eremu bat denez, esango nuke, abertzaletasunak ez du aberria soilik pentsatzen du komunitateen arteko harremanen inguruan, antolako eta horren inguruan, ikuskera oso hori globalki, eta hori da, bestelako gaiek, bestelako motiboek, kulturgintzan ikusten ari garen, ez dakit, pelikuletan lantzen diren bestelako gaiek, hori ere eraikitzen dute. Beraz, uste dut, lerro nagusi hoiek, oraindik premiazkoak direnak, eta, ez dut uste kasualitatea denik, iaz, abenduan, Gipuzkoako txapelketako finalean, telebistan zuzeneko emankizuna sartzen den momentuan, albistegia eta gero, aukeratu izana gai hartzaileek, eta elkarteak planteatzea, hain zuzen ere, ez dakit formulazioa zehazki zein zen, baina, Euskal Herri independentearekiko atxikimendua baretzen edo, ez? Grina hori baretzen ari da, eta zuek nola irudikatzen duzu, ez? Bertsolariek galdera hori egitea, bada intentzio bat, bada horri bultzada bat eman nahi bat, eta azkenean hori da gakoa. Bandera trapu bat da, aizerik ez badabil esate zuen Sarrion Handiak, ez? Kulturgintzaren potentzionalitateaz badu, Sarrion Handia beste poema bat, uste dute goserekin edo musikatu zuena bere momentuan esaten du, ikusten da porturik? Ez dugu ikusten, baina imaginatzen dugu eta aragoaz, arraunean. Eta dinamika hau, gaur egiten dugun saio hau bada,
imaginazio ariketa bat, ez? Herri libre horri zesan nahi eman nahi diogun, elkarrekin pentsatzeko eta lantzeko espazio bat. Uste dut kulturgintza hori ere badela. Eta bandera trapu bada izerik ez badabil, eta lurra basa mortu bada, ere egiten eta lantzen ez bada. Eta kulturaren beste esan nahi bat bada hori, ez? Kultibare edo, jatorrian hori ere badago. Eta, bueno, erabaki beharko genuke, ze ereitea hautatzen dugun, kulturako aurrekontua sate baterako, diot, ze buru jabetza ariketa batzuk badaude, Euskal Herri mailan ez, baina, bueno, badaude eremu batzuk non erabaki dezakegun zer sustatu eta zer ez, eta hori ere gero aterako da, baina, bueno, erabakimena daukagun esparru txiki horietan zer ari garen egiten. Zer ari garen sustatzen, eta ea hori herri libre baten aldera lerratzen den, ala urrundu egiten gaituen herri libre horretatik. Di batzuetan kulturgintza talkan ikusten dut, eskumen, edo, bueno, autonomia eskumentzat eta estatutu deitzen diegun, eta berreskuratzen, edo eskuratzen ditugun eskumen horiekin egiten ditugun gauzekiko. Hori ere, bueno, pentsatzen dut gero sortuko dela eztabaida, ez dakit, izatu nahi zen. Ez, batere. Uste dut, lerro nagusiak argita garbi botan dituzula. Ez dakit, zentzorretan azken puntuaren arira neko zenuken zerretxo bait sakondu edo zehaztu akaso erabakitze eskubidearen bidetik edo eta urratsak emanez kulturgintzan zertan egin barko genuke urrats. Alegia, gabezia bat aipatu dituzu, bide horretan zertan egin barko genuke indar edo non dago heldulekua? Ez da galdera arraza badakite da, gero, bueno, batetik esango nuke administratiboki banatuta gauden honetan, Euskal Kulturgileok behar ditugula sortu oinarri batzuk, ezta? Jakinen nabilen honetan askoaren naiz ikasten, ez alperrik herria, kultura eta hizkuntza dira jakinen iruztarriak, eta hor ikusi dudan gauza bat da nola egiturak sortzen izan duten argitasuna eta itzindaritza hori, ez? Jakinen urtetan ibili diren kideek, eta nola, ez dakit, ni banaiz belaunaldi batekoan non umetatik edo irakurtzen dakidanetik ia daukadan nazio ikuspegi duen egunkari bat euskaraz. Telebistak marrazki bizunek euskaraz hitz egin didate txikitatik. Ez akaso nahi genuken beste, baina fikzio horretan bizi ginen, ez? Koiskortu arte. Marrazkiak, pelikulak, zinena joan euskaraz hitz egiten ziguten. Gaur lan handia dauzkat hori nire alabei eskaintzeko. Eta egitura horietan, niretzat, bertsolaritza eta bertsozale elkartea ere bada esparru bat hori praktikatzeko. Nik badaukat esparru bat, non banaketa administratibo hori ezpalego bezala funtzionatu dezakedan, non saretu egiten garen, non sortzen dugun egitura bat banaketa administratibo horri erantzuteko, eta buru jabe bagina bezala edo, ariketatxo hori egiteko. Baina, benetan eskumen horiek badauzkagun eremu txikietan eta jakinarren banatua eta bereizia dagoela, eta ez diola nazio ikuspegi osoari eragiten, zera bakiari gara hartzen kulturgintzari dagokionez. Bueno, kulturgintzan EAN behintzat dagoen aurrekontuaren ehuneko erraldoi bat, ETB-ra doa, gero landuko da gai hori, baina, bueno, gainerantzean lanartea ari da orain, saretuta euskaraz lan egiten dugun kulturgileon eskubideak borrokatzen. Baina, bueno, oraintxe lortu berri dugu euskaraz sortzen duen langile autonomoaren, zera? Oan zaitatera biltza. Estatus ez bestitz bada, baina, bueno, bakizu autonomoak saikatzen direla etiketaka edo, epigrafea hori da barkatu. Eta oraintxe lortu dugu bertsolariok lehenengoz, artistak eta taurinoak etzen epigrafe batean jardutea. Eta badira horrelako gauza txikiak, lortu daitezkenak, eta duintzetik ere egin daiteke, baina gero, irisgarritasun bat behar du, erreferentzialtasun bat behar du, sortzen den iruditeria hori, balio sistema hori, eraikintzen dugun lanketa hori, azkenean, gure lanetako bat badelako, holtzan, gure kontraesanak lantzea ezaritu nahi zuen, eta badelako, banaketa administratibo horrek, eta bi estaturen menpe egoteak sortzen dizkigun kontraesan, eta asimilazio horrek, eta kargun normaltze, bortxazko horretan, detektatzea gure buruan gertatzen diren gauzak, ez? Eta horien kontra aritzen gara askotan. Eta horrek gero ez dauka irisgarritasunik, oso espazio murritzetan gertatzen da, erreferentzia horiek ez dira gero egunero eskura dauzkagunak.
gaur egun guk Euskal Herritarrok eta herri honetan pentsatzen dugunok ere, eskura dauzkagun lehen tresna kulturalak eta iristen zaigun kulturgintza Euskal Herritarrek egina da. Nik eta bilatzen dut eta aktiboki eta hala dauzkat sortuta nire tresnak, baina hala ere nire kontsumoaren zati handi batean ez dauzkat erreferente euskaldunak. Eta kultur transmisioan eten handia dagoela eta adituak horretan ari dira buru belarri, gazteek ez dituzte ezagutzen euskal kulturgileak eta euskal erreferenteak. Algoritmoek poltsikora bidaltzen dizkietenak ez dira inoiz izango horiek. ETB-n agertzen direnak ere, tamalez, ez dira horiek. Eta horrek irisgarritasun bat mugatzen du. Eta ja ez gara bakarrik galtzen potentzialtasuna izan nahi dugun herri horri forma emateko. Baizik eta irensten gaituen eta asimilazioz desagerrarazten gaituen sistema oso baten aurrean arazo bat ikusteko ere. Bortxa irensten dugu, bortxa denik ohartu gabe. Horren aurrean esan genezake akaso euskal kultur industria hori gehiago egituratu behar dela, garatu behar dela, hornitu behar dela, akaso momentuko diru laguntza horrekontu konkretuetatik haratago. Bueno, hori, ez dakit hori galderak dira. Bai, eta beharko luke arlo-zarlo eta erantzun pausatu eta datuekin landutako bat. Baina egitura batzuk badauzkagu. Eta nik batzutan ja zalantza daukadana ea borondaterik badagoen. Benetan zintzoki daukadan zalantza bat da. Eta uste dut dauzkagun tresna apurrak, buru jabetzarako erabili partez, alienaziorako erabiltzen ditugula batzutan. Ze, bueno, euskarazko lanak sustatzeko diru laguntzak badakigun ora joaten diren. Prentsan euskaraz sustatzeko diru laguntzak nork eramaten ditu. Euskarazko disko onena gaztelerazko tituludun bat zen. Ez dakit, ez? Hor bada sistemak berak daukan arazo estruktural bat edo herri libre bat desberdin ulertzen dugu. Eta hor ere talka egon daiteke. Zenik euskaran ardaztu uler dezaket, natorrelekutik natorrelako, baina kaso beste komunitateak beste zerbaiten bueltan erekin nahiko luke. Karo, niretzat, euskara ardatzen ez badu ez da nire herria izango. Baina gero datuak eta kopuruak ikusita eta botere korrelazioak ikusita instituzioetan, eta batez ere, bueno, diskurtsoetan esan dezakegun ez dago, praktikan hartzen diren erabakiei begira, ez daukat hain argi borondate bat badagoen benetan hizkuntzan ardaztuta erabakiak hartzeko eta egitura bat sortzeko horri mesede egingo diona. Praktikan bintzat ez da gertatzen ari. Azken aldera, aipatu duzu halako involuzio batean, egon gaitezkela, bagaudela, marrazki bizidunak adibidetzat jarri dituzu. Mugarria izan daiteke, gure garaia, alegia, atzera egiten segi beharrean nolabaiteko puntu kritiko bat detektatu dezakegu, kulturgintzatik. Nik uste kulturgintzatik detektatzen ari garela. Eta, bueno, herri honetan zorionez, bagara hortan abilak eta bueno, lanean eta aktiboki eta erantzuten oso ohituta gaude eta hainbat esparrutan ari da jendea, bueno, ikusi besterik ez da, sortu den martxa guztia, zentzu horretan, baina beste alor batzuetan falta zaigu oraindik. Eta horra iristeko nik benetan zalantza daukat ea badagoen borondaterik. Hori da niretzat, ze baliabideak egon badaude badakigu. Oza, baliabide horiekin zer egiten ari den, eta, bueno, desio dugun herri hortatik gerturatzen edurruntzen ari garen, ja ez kulturgintzan bakarrik. Bestelako esparruetan, ez? Gure eskumenak diren horiekin zer sustatzen dugun, eta zer kentzen dugun. Eta momentu honetan, eta hizkuntzarekiko, bueno, badelako gaia ni erdi-zerdi harrapatzen dauena, oldarraldi betean gaude, aurkako epaiak datoz, eta, bazakit, horrek ere aktibatzen ditu Euskal Herritarron eta Euskaldunon artean ere ze diskurtsoari dira aktibatzen. Problematizatzen ari gara migranteak, inork ez du galdetzen, ez dakit, Euskal Oligarkek ze hizkuntzatan hitz egiten duten, Jaurlaritzan bilera zergatik diren gazteleraz, Jaurlaritzan akordiotan dagoen indar politikoak euskaraz ez jakiteko eskubidea babestu nahi du, eskubidetzat joaz, ez ikastea. Bueno, panorama delikatua da. Eta gero esan bezala, gainera transmisioeten hori balima dago, eta ez bagara iristen urrengo belaunaldien gana, ez dakit, ja ez da konponbidea zela iristen, baizik eta ez dakit arazoa sentitzera iristen diren ere.
edo gu asimilazioan bagaude, kontraesan horiek sentituz behintzat, ez dakit kontraesan horiek sentitzera ere iristen dira. Bide horretan egia da, eta hoianak zuk aipatu duzu bezalaxe, egoera xamurra ez den arren, badaude nola esan argizpiak ere bai, eta egia da garaiotan informazio zerbitzuetan zerbait aipatzen baldin bada, dosiak ere orekatu behar direla ez da. Realitate dosiak egia da askotan etxipenean erortzen utzi gaitzakela, baina badaude argizpiak eta aurrera begira jartzeko heldulekuak baita ere, ezta? Uste dute mundu mailako egoera nahiko berezia dela eta inboluzioa eta askotan agian politikoki zuzena ez den hori, orain errazago esateko tentazio edo eta lizentzia hartzen ari direla, baina alde on bat izan da badu eta bada nolabait agerian geratzen dela norberaren posizio ere zein den, ez? Eta pixka bat norberaren borondate hori ere non kokatu kultur sorkuntza, kontsumo, bai? Eta norbere bizimodu horretan, ez? Azkenean ze balioren gainean nahi dugun eraiki herri libre, baina zein, ez? Nondik nora. Edo zein kasutan, Alex, aipatu ditugu askotan izarretako gerra, eta hoienak berak aipatu ditu, dagoeneko urte batzuk badauzkagu, izarretako gerra euskaraz bikoizuta ikusi genuen, Luke Skywalker ezagutu genuen euskaldun, dragoi bola ere bai, noski oso ezagun egin da, baina beste hainbat filme eta marrazki bizidun ere bai, baita helduentzako ere, Lynchen filme batzuk ere, egunotan ikertze lanetan, ara non eta aurkitu ditugun izugarrizko pelikula potoloak garairako eta euskaraz bikoiztuak, ez da? Eta gaur egun zen montere pasatzen den egia da, Alex, multipantailen munduan bizi garela, ez da erraza, jokalekuain bat daude, honezkero ez da bakarrik Euskal Irrati Telebistak zer egin behar duen edo zerrez, edo jaurlaritzak, hobeto esan da. Edo zein kasutan, burujabetza pantailetan egon badago edo egon barko luke, ez? Eta erabakitze eskubide hori ere, ez da soilik Netflix edota primeran baliatu nahi dudan, baizik eta euskaldun gisa, euskaraz, propioki horren atzetik edo kasi ikerketa lanean ibili beharrean, eskubide hori gauzatu da izatea, ezta? Bide horretan lan dezente egin duzue, lorpenak ere bai, eta nahiko nituzke aipatzea, ze badauzkazue, ez, albiste oreka horiek ere, eta aurkezpenean sakontzantera pixka bat ezagutzen ez baduzue, Alex Aguinagalde, zuzenbidean eta gizarte eta kultur antropologia lizentziatua da, hizkuntza plangintza gradu ondokoa ere egina du, Etxepare Euskal Institutuan lanean dihardu, euskara eta kultura nazio artean sustatzeko teknikari lanak egiten ditu bertan, eta noski, horregatik akaso ezagunago zaizue, pantailak euskaraz ekimenaren bozeramaile ere bada, nire galderak hortik zetozen, hainbatetan datuak ateratzen dizkigutelako, baina berri honak ere bai. Ze, akaso, konsumitzera ez garen iristen eduki mordoa dabiltza, hortik zehar, edo azpidatziak edo bikoiztuak daudenak, ezta? Dira, dozein kasutan ez da auzi erraza, lan benetan interesgarri egiten daramate azkeneko urteotan, eta galderak pautatze alderan. Euskarak egiten gaitu Euskal Herri eta aro digitalean pantailak ezinbesteko bihurtu zaizkigun honetan, berauek erreproduzitzen, euskararen larrialdi egoerak hiztun komunitatearen aktibazioa, euskararen unibertsitateko sistema handitze hori, aisialdiaz ari naiz, eremu digitalaz, eta bide horretan erabaki politiko ausartagoak eskatzen ditu, ausardia gehiago eskatzen du, kontsumitzaileok ere borondatea izan behar dugu, ahalegin orokor bat eskatzen du, galdera potoloak dira, lan asko egin duzue, bide benetan interesgarria zabaldu duzue, Alex? Bai, nik mundu digitalera jauzi egin aurretik, bai aipatu nahi nuela, euskerak berak aurrera egiteko, euskeraren normalkuntzan eta bizigarritzen aurrera pausoak emateko, zenbat eta buru jabetza handiagoa, orduan eta erresagoa izango hori aurrera eramatea, ez? Eta azken 40 urtetako praktikak erakutsi digu, nola, barkatu, zitaren entzuten? Vale. Esaten nuen hori, azken 40 urtetako praktikak erakutsi duela zenbat eta buru jabetza handiagoa, orduan eta pauso gehiago eman daitezkeela normalkuntzaren bidean eta bizi berritzaren bidean, ez? Eta esate baterako,
autonomiarik ere ez dagoen lurraldeetan, iparraldean kasu, hizkuntzak ez du estatus ofizialik izan, eta ikusi dugu nola horrek ekarri duen baita ere atzerakada bat ezagutzan eta erabileran, ez? Halere, horrek ez du esan nahi, autonomia bat nahikoa denik gure hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko, eta hor ikusi dugu, estatu baten menpe egoteak bere mugak dituela, ez? Koofizialtasun hori izan da ere, mugak handiak direla, eta ez dela bermatzen hizkuntzaren etorkizuna beste estatu batzuen menpeko autonomia izan da, horregatik, burujabetza erabatekoa beharko genukeela. Horren adibidea, gaur egun oraindik ere hezkuntza sistemak EAN ez ditu haur guztiak euskalduntzen, hor daude A eta B ereduak, gainera arrue ikerketek ere erakusten dute hezkuntzan ikasleen euskara maila ez dela izan beharko luketena, ez direla gutxieneko euskara mailara iristen A eta B ereduko ikasle gehienak, baina D ereduan ere ikasleen 93% ez da iristen beharko luken euskara mailara, ez? Orduan, hezkuntza sistema bera ere, Madrilen menpe edo Parisen menpe egoteak, ondorio horrek ekartzen ditu. Azken urteetan, oldarraldi judiziala, lehen aipatu du hemen Oiana, barkatzen. Aipatu oldarraldi judiziala, eta hor ikusten ari gera, eta leheno komentatzen genuen, ez? Oldarraldiaren aurrean, gure erakundeek, aurrera pausoak eman beharrean, koldarraldia ikusten ari gera da, Bizkaiko diputazioan, hori atzo irakurri nuen elkarrizketa batean, Intza Gurrutxaga Euskal Herrien euskerazeko bozeramaileari, eta Bizkaiko Foru Aldundiak erabaki du hizkuntza eskakizunak murriztea aterako dituen oposaketa berrietan, ez? Orduan, guzti horrekin ze esan nahi dugu, azkenean burujabetza osoa ez baldin badaukagu gure hezkuntza sistema, gure sistema judiziala, Madrilen eta Parisen menpe baldin badaude, ezingo dugula gure hizkuntzaren etorkizuna bermatu, ez? Eta hor, Txillardegik aipatzen zuen esaldi famatu gura ekarri nahiko nuke gogora, esaten zuena, estatu batekin agian euskara ez da salbatuko, baina estaturik gabe ziur ez. Orduan, hori sarrera gisa, eta pantailen mundura salto egin aurretik, pixka bat testinguruan hobeto kokatzeko. Bigarrenik, aipatu dugu, jadanik, Oianak aipatu du, ekinek ere, irautza digitalaren garaian bizi gera, azken 20 urteetan erabat aldatu da informazioa eta kultura eta transmititzeko modua, ezagutzaren transmisioa globalizatu, biderkatu, hau transmititzeko modua irauli egin da, geroz eta eduki gehiago mota guztietakoak iristen zaizkigu, pantailen bitartez, esate baterako, kontutan izateko pantailek gure bizitzan duten garrantzia edo pixua, gaur egun batez beste, Hego Euskal Herrian egunean 6 ordu igarotzen ditugu pantailen aurrean. 6 ordu, laneko eta ikasketetako orduak kanpoan utzita. Laneko eta ikasketetako 8 ordu edo X horiek kanpoan utzita, beste 6 ordu, aisialdian edo pasatzen ditugu pantailen aurrean, horietatik erdia 3 ordu telebista eta streaming plataformetan telesai eta filmak kontsumitzen, eta beste 3 ordu edo 3 ordu terdi sare sozialetan edukiak elkarbanatzen. Honekin lotuta, Andres Kornai hizkuntzalariak 2013an egindako ikerketa batean, berak egiten zuen, ateratzen zuen ondorioa, edo egiten zuen aurrikuspena zen, munduan dauden 7.000 hizkuntzetatik 5% bakarrik daudela mundu digitalean, edo interneten eta sare sozialetan, eta horrek gainontzeko guztiak heriotzara kondenatuko dituela. Honekin lotuta, Gaizkaren Gurenek hain zuzen Jakin aldizkarian duela 3 urte edo elkarrizketatean bota zuen esaldi bat, dela posmodernitatean, pantailak dira transmisio bitarteko hegemonikoa. Pantailetara iritsiko ez den kultura edo hizkuntza galduko da. Gaizka Aranguren, gazetari, komunikatzaile, ikusentzunezko ekoizlea ere bada,
eta hori, esaldi potolo hori bota zuen, baina, bueno, nik uste tendentzia hori, nahiko, zakit, guztiok ikusten ari garen zerbait dela, ze garantzia hartzen ari diren hizkuntzaren eta kulturaren transmisiorako pantailak, ez, eta mundu digitala. Zer beharko genuke aurrera egiteko pantailen alorrean, galdetzen zer iran, ez? Ikusi egun bezala, estatu propio batek agian ez luke bermatuko euskararen etorkizuna, baino lagunduko luke aro digitalean ditugun erronkei modu hobean aurre egiten eta euskararen presentzia biderkatzen. Zehazki zer beharko genuke estatu libre bat edo herri libre bat izan bitartean pantailen arloan mundu digitalean aurrera egiteko? Baliabide ekonomikoak, teknologikoak, pertsonalak, eta baita ere legezko babesa eta legezko berme batzuk, ez? Esate baterako leno hori, ez? Oianak aipatu ditu aurrekontuak eta kulturgintzan eta dauden edo ez dauden aurrekontuak edo zertara bideratzen den dirua autonomia dugun eskumen horietan, ez? Eta esate baterako inork ez du zalantzan jartzen, 50 milioi euro erabiltzea errepide bat egiteko, beharrezkoa delako, mugikortasun ikuspegi batetik, eta 50 milioi euro gastatzen dira errepide bat egiten. Eta ezin alditugu 10 milioi euro edo 20 milioi euro gastatu euskerazko ikusentzunezkoak sustatzeko, sortzeko, nazioarteko edukiak euskerara bikoizteko eta barrez. Adibidez, katalanek urtean 35 milioi euro bideratzen dituzte katalanezko ikusentzunezkoetara. Badaia hamarkada bat, Katalunian, generalitateak gaiaren estrategikotasuna ikusi zuena katalanaren eta Kataluniaren etorkizunerako, ez? Hemen berriz, oso atzetik gabiltza, eta gaur egun lortu dugu hirukoiztea, euskarazko, ekoizpenera bideratzen zen dirua hirukoiztea, 2,5 milioi euro bideratzen ziren duela 2 urtera arte, eta iaztik 7 milioi euro bideratzen dira, gainera 7 milioi euro horietatik erdia gutxienez euskerazko ikusentzunezkoetara izan dadin bermatzen da, ez, diru laguntza horietan, baina pentsa, 3 milioi 35 milioien kontra, ez, ze ezberdintasuna, ez. Hor adibidez da, hemen Euskal Herrian ez daude nazioarteko edukiak euskarara bikoizteko diru laguntzak. Katalunian dituzte 6 milioi euro streaming plataformetarako edukiak katalanera bikoizteko, eta beste 2 milioi euroko deialdi bat, aste honetan argitaratu dute, zinemarako edukiak katalanera bikoizteko, ez? Hori baliabidei dagokionez. Gero, aipatuet legeak ere behar direla, ez? Euskara arlo honetan babestuko duten eta euskara bermatuko duten legeak. Adibidez, Oianak aipatu du lanartea, ez? Lanartea elkarteak eskatzen du, esate baterako, edabide publikoetan kuotak ezartzea euskarazko kulturgintza ikusgarri egiteko, ez? Ez da posible. Irrati publikoetan, musikaren 80%, gazteleraz, inglesez, egozakin nola izatea, ez? Azkenean, diru publikoz guztiok ordaintzen ditugun edabidea dira, eta horietan euskal sorkuntzari ikusgarritasuna ematea erakundeen esku eta gure esku egon beharko litzateke, ez? Legei buruzari naizenez baita ere, zinemetan, esate baterako, Euskal Herrian zinemetan emanaldien 1% soilik izaten da euskeraz, duela bete edo, behatokiarekin salatu genituen datu horiek pantaiak euskerazetik, eta zinemetan euskaldunok bizi dugun diskriminazio horrekin amaitzeko, legeak behar ditugu, legeak, aipatu ditut baliabideak, ez? Euskaraz gehiago ekoitzi beharko litzateke, euskaraz gehiago sortu beharko litzateke, euskarara gehiago bikoiztu edo azpidatzi beharko litzateke, baina baita ere legez bermatu beharko da, zinemetan eskaintzaren erdia gutxienez euskaraz izatea, ez? Aipatu ditugun kuotekin jarraituz. Eta guztionez gain, egiturak ere behar dira. Behar da Euskal Herri mailan estrategia bat mundu digitalaren inguruan, behar da Euskal Herri mailan
Euskal ikusentzunezkoen kontseilua, edabide guztiak, bai digitalak, bai publikoak, pribatuak arautuko dituena eta gainbegiratuko dituena eta irizpideak jarriko dituena. Ez, Katalunian azkenean askoz ere aurreratuago guzti honetan badutelako Katalunian ikusentzunezko kontseilu bat, aholkuak ematen dituena, irizpideak ezartzen dituena, estrategiak diseinatzen dituena, eta azkenean horri esker lortzen dute gai honetan aurreratuago joatea. Aipatu duzu, aurrera pausak ere aipatu behar ditu dela. Eta esate baterako, Pantailak euskera sortu zenean gure aldarrikapenetako bat izan zen euskerazko streaming plataforma bat beharrezkoa zela, eta hori gutxienez badegu, batez bi, Primeran plataforma, duela 2 urte sortu zuten, eta Makusi aurrentzako plataforma baita ere, hori aurrera pauso handi bada, eta hain zuzen ere, Primeranen promozio kanpainan, guri asko gustatzen zaigun esaldi bat erabili zuten, edo kopiatu ziguten, edo. Hala, ikusentzunezko kontakizun propiorik ez duen herria, ez dela existitzen. Herri gisa bizirauteko, beharrezkoa gure istorioak guk geuk kontatzea gure hizkuntzan, eta munduko istorioak gure euskeraren edo gure ikuspegitik, gure herri ikuspegitik eta gure hizkuntzaren ikuspegitik eta balioetatik ekartzea eta kontatzea, ez? Ez dakit, baina, erakundek bideratutako neurri guztiez gain guk zer egin dezake. Arlo digitalean euskerak aurrera egin dezan, eta euskeraren pantailetan euskeraren herri libre bat egon dadin. Hain zuzen ere, pantailek desabantai asko dituzte, geroz eta eduki gehiago daude, algoritmoek ez dituzte euskerazkoak aukeratzen, orduan transmisioan eta utxune handi badago, baina egia da ere, pantailek beste aukera batzuk ematen dituztela, esate baterako mundu mailan herri gisa posizionatu dezakete Euskal Herria, ez? Hor dago .eus elkartea eta domeinua, hor mundu osotik .eus domeinu bat ikusten duten, badaki hori euskeraren eta Euskal Herriaren domeinu bat dela, eta gainera mundu digitalak ez daka muga fisikorik, orduan Euskal Herri osoak interneten eta pantaile munduan herri gisa jokatu dezake, ez dagoelako muga fisikoiek desagertu egiten direlako mundu digitalean, ez? Zer egin dezakegu guk euskera indartzeko arlo guzti honetan? Hasteko mugikorrak eta interneta eta ordenagailua euskeraz konfiguratu. .eus fundazioak duela 2 urte egindako ikerketa baten arabera Euskal Herriko herritarren 4% bakarrik dauka interneteko nabigatzailea euskaraz konfiguratuta. Horrek esan nahi du hemengo gehiengoak gazteleraz dakazuela konfiguratuta, beraz joan mesedez saioaren ondoren mugikorratera eta etxean ordenagailuan ere konfigurazioa, aukerak, hizkuntza, euskara. Oso erresa eta mugikor gehienek aukera ematen dute, eta nabigatzaileek ere etxeko ordenagailuetako zein laneko ordenagailuetako softwareak zein nabigatzaileek aukera hori ematen dute. Horrekin batera, Euskal Herrian sortutako web orrien 4% bakarrik dauka euskara lehen etxitako hizkuntza gisa, idazten badakagun aurreratzeko. .eus domeinuaren barnean, .eus amaitzen diren web orrien artean 75% da euskerazko bertsioa daukan. Baina, .eus domeinua ez dakatenen artean, orokorrean Euskal Herrian erroldatutako web orrien artean 14%koa da euskararen esentzia. Gutxi gora bera, kalean daukanaren antzekoa. Orduan horrek esan nahi du, arlo honetan guk geuk, gure inguruko erakundeek, elkarteek, eta guk pertsona bezala asko dakagula aurrera egiteko eta hobetzeko, ez? Duela gutxi Aitzola Astigarraga orai NLP
elkarteko lehendakariari entzunion hitzaldi batean, orai NLP da, Eluiarrek adimen artifiziala euskeraz garatzeko sortu zuen elkartea edo ez. Eta nahiko puntakoak dira mundu mailan teknologia honetan, eta egia da, euskera mundu digitalean lortu duela aurrera egitea, bertan sortu diren enpresei esker. Eluiar, orain NLP, eta beste hainbat enpresa bertakoak beraiek sortu dute euskera honetan garatzeko behar ziren tresnak, ez. Bueno, Itzolek esaten zuen, egin zutela, kontatzen zuen hori, azken bertso txapelketa nagusiaren egunean esperimentu bat egin zutela, eta hau izan zen ikustea, ea, bertso finaleko egunean, zenbat jendek bilatu zuen euskerazko Wikipedian Maialen Lujanbio. Eta izan ziren 1.000 lagun. Egun horretan Maialen Lujanbio euskerazko Wikipedian bilatu zutenak. Baina gaztelerazko Wikipedian bilatu zutenak 8.000 izan ziren, lau aldiz gehiago. Horrek zesan nahi du. Erdaldunei bertsolaritza interesatzen zaiela, edo euskaldunen gehiengoak gazteleraz dakala konfiguratua mugikorra eta Wikipedia eta horrena gaino. Bigarrena ez, orduan oso adierazgarria adibide hori. Bueno, eta honekin batera, guk hori tresnak euskeratzearekin batera, euskerazko edukien kontsumoa ere badagokigu ez, Horroianak aipatu du, euskal kulturgintzak daukan arazoetako bat, dela hori, gero ez dela ikusgarria eta horrekin lotuta, ez dela kontsumitzen, ez dela jendearengana iristen. Euskerazko edukien kontsumoa sustatzea eta zabaltzea gu guztion lana da. Horrozo datu adierazgarri bat dago. UEMako gazten artean, UEMako teknikariek egindako ikerketa baten arabera, udalerri euskaldunenetan ere, euskeraz bizi diren gazteek, gero ikusentzunezkoak zein musika, gazteleraz eta inglesez konsumitzen dute 97%. Eta are gehiago, UEMako udalerrietako nerabeek sare sozialetarako sortzen dituzten edukiak soilik 3% dira euskeraz. Orduan, gazteek ikusten dute eremu hori sare sozialen eta mundu digitalaren eremu hori ez dela euskeraren eremua. Hori oso arriskutsua da. Eta aipatu du aurrera pausen arteanekin aipatu du, orain Netflixen eta dauztak euskeraz, azken 2 urtetan aurrera pauso handiak lortu ditugu, nolabait, gaia eztabaida sozial eta politikoan kokatzearen ondorioz, erakundeak apur bat mugiarazi eta hainbat aliantzia sortu dira, eta hori esker, lortu zen esate baterako, Espainiar estatuko ikusentzunezko legean hainbat bete beharrez hartzean nazioarteko streaming plataformei, eta horri esker, gaur egun Netflixen eta Prime Videon 100 eduki baino gehiago daude horietako bakoitzean euskeraz, telesail eta filmak kontutan hartuta, eta orain gutxi ere Max plataforma, leno HBO zana, hasi da euskerazko edukiak eskaintzen, jadanik 50 baino gehiago daude, eta aipatu bezala, daude, primeran eta makusi euskerazko plataformak. Orduan, besterik gabe, guk ere euskeraz kontsumitu behar dugu, eta gaioak euskeraz konfiguratu behar ditugu, eta edukiak euskeraz sortu behar ditugu sareetan. Horixe gure erronka. Ez dira erronka makalak. Interesgarria dozein kasutan aipatu duzuna, ezta, algoritmoa konfiguratzearena, alegia. Industria bera, merkatua, edukiak sortu, baina kontsumitore egin behar dira, eta horretarako guk ere, akaso sinetxi egin behar dugu horretan, ez da? Baten batia akaso noiz betere entzungo diozu, niz nago dituta, ez da, azkenan ohitura, eta konfigurazioan dago egin batean ere jokoa. Eta akaso Wikipedia aipatzen duzula, Marisa Barrenak aurrekoan aipatzen zuen, emakume wikilariek lan eskerra egin dute, 30.000 perfiletik, baina gehiagotik publikatu dituzte euskaraz eta genero ardatza hartuta gainera. Transmisioan akaso, txeko lanak ez ditugula behar bezala bete aipatzen zuen, ez da? Askotan belonaldi berriei egozten zaizkie ardurak, eta akaso oraindik ere tekla batzuk sakatzeko aukera badago, ez? Balioan jartze bat ere behar izaten delako egituratzearekin batera, ezta? Kataluniako adibidea oso interesgarria da. Azken batean sektorea indartsua denean,
merkatuan agintzeko boterea badaukalako, ezta? Eta zu aldundu egin bartzara, eta akaso euskal kultur industria hori ere hizkuntza zein edukia nazio ikuspegian kokatuta, ez? Hollywood bera ere familia egin batek osatzen dute, ezta? Akaso gure familia hori ere oraindik ere nolabait osatzeke da, eta horrek ere oraindik ere emateke badu egon barko luke zinemagintzaz edo pantaila buruzari garen honetan, ez? Ja, segundu bat. Bota. Ez, bakarrik gogoratzea familia hori osatu egon dela hainbat esparrutan, bikoiztaile taldeak existitu direla hemen, eta fikzioa sortzeko azpiegiturak egon direla, eta desagertzen eta agortzen utzi direla. Bai, akaso sektorea bera ez delako egituratzera iritsi, ezta? Eta orduan hori desmantelatzeko aukeran nork zuen, ze bestela etzen posible izango, non gertatu da alakorik, ezta? Agian hori da ezberdintasuna eta aldintze hori, ez? Egikaritze horrek eta burujabe izate horrek lagundu dezake, ezta? Azkenan jokoa beti aktore hainbatek osatzen dute, ez? Nolabait esatearren eta tira, orekak bilatzen eta partida jokatzen ere gauzak ere lortzen direla, ezta? Bide horretan, Elene Lopetegi aurkeztuko dizuet, jardora fisikoaren eta kirolaren zientziatan graduatua, ikasle mugimenduan, gazte mugimenduan burubelarri, feminismoan burubelarri, azken urteetan gainera erreferentziatzat ere badugu, bilgune feministako kidea ere bada, eta mugimendu transmariboiloko kidea ere bada, hainbat espaziotan, galdera hauxe pausatu nahi dugu, beste bat loturik deino ez gara libre izango, dio esaldiak, ezta? Lehen bigarren mailako herritarrak josita dituen gizarte bat nahi ote dugu, hori ote da, ez? Zein ekarpen egiten dio feminismoak nazio eraikuntzari? Nola eraiki feminismotik Euskal Herria? Badira, gai oso aktualak, pisuzkoak, aktualak diot, betikoak, baina lortu dain batean mai gainean jartzea, eta nola egiteko gure ustera izango da, baino gehiagorentzako, ertz ezberdinetatik heltzeko aukera ematen digulako, eta zentzu horretan, ez? Mailakatutako gizarte hori ere, ez da, ez? Nahi zuzen ere, erabakitze eskubidetik lortu nahi duguna, ez da? Ez dakit, nola planteatu nahi duzu ardatza? Bai, kaixo, atxaldean, mi esker gonbidatzen lehenik eta ben. Aipatu dizu bi esaldi nahiko potente oraintxe bertan, ez? Beste bat loturik deino ez gara libre izango da bestea lehen eta bigarren mailako pertsonak dituen herriarena. Niri lehena gehiago gustatzen zait horrek adierazten delako maila asko dela, ez? Eta bigarrenean bat eta bi soilik ateratzen direla eta uste zaparkuntza ugariak direla eta ez direla dikotomietan eugertu behar, gerora garatuikoek gehiago akaso hori, baina, gaurkoan hitz egingo batez ere bilgune feministako kide zela, hainbat esparrutan manabil, baina, burujabetza feministaren proposamena, esan nuke azken urteetan bintzat, bilgune feministak garatu duela egin, hartzen duten taldeari loreak botatzearen, tarteka egin dela hori ere. Eta, iruditzen zait, herri honetan erabakitze eskubideaz asko hitz egin dela lurraldeari lotuta, baina, esango nuke feminismoak ere, ala beharrez badakiela zerbait erabakitze eskubideaz eta nolabait lurraldea Zaragoko esparruetan bai teorikoki eta bai praktikoki garapenak edo proposamenak egin duten mundurik baldin bada hori feminismoan zandela, ez? Adibide garbiena ulertzearen adibidez erabakitze eskubidea gure gorputzetatik nondik osatzen den, akaso abortatzeko eskubidea hitz egin genezake, norbera gure gorputzaren inguruan erabakitzeko eskubideaz, azken urteetan adibidez transborroka ere hortxe eukidegu erabakitze eskubideaz eta autodeterminazioaz, ez? Horren igual, nola ulertzeko nola erabakitze eskubidea eta burujabetza feminista hori ez dela soilik lurraldetik pasatzen, gure gorputzetatik ere pasatzen dela, ez da, eta askotan esaten da lurralde okupatuetan lehenko krista eremuak emakumeen gorputzak izaten direla, eta txiki bat egin nahiko nuke
hitzartze honetan, emakume hitza soilik erabilikoet, hizkuntzaren ekonomia izena, baina, nahiko nioke referentziare gizonezen gorputz disidente orori eta kokatzaren nolabait sujeto zabal horretaz arituko nintzela. Eta, bilgunetik buru jabetza feministaren konzeptua, laburbilduz esan genezake ari gerala bizi nahi dugun bizitzaren inguruan erabakitzeko eskubidea edo ahalmena bere osotasunean, ez bai baliabide materialei dagokenean, bai baliabide afektiboei dagokenean, ez gerala soilik ari lurraldearen inguruan, ezta? Nolabait gure bizitza sostengatzen duten esparru guztietan erabakitzeko ahalmena izateaz ari garela, eta ez soilik norbaitek beste norbaitek kanpotik aitortu behar dizkigun eskubidez, baizik eta guk geuk ere sortu behar ditugun alternatiba eta erabaki horiek, ez direla askotan legeek edo erakundek baldintzatzea ez duzela erakundek edo legeek baldintzatzen, baizik eta gure gizartean daukagu kulturaren arabera eskubide batzuk ere galduak ditugulako ezen direnak soilik legez aitortuak izan, ez direla borroka kultural baten ondorio izan behar direnak, indarkeria matxistarena edo gizon emakumeen betikotzen duen struktura guzti hori, ezta? Orduan, buru jabetza feministatzari da marko zabal guztien beraz pasatzen dena kolektibotzik, pasatzen dela ere oso maila individualetik baita ere. Egia da, gure diskurtsoak buru jabetzari dagokionean garapen bat izan duela, ez? Orain aipatu dut eskubide hitza eta akaso hasieran hitz egiten genuen soilik emakumeen eskubide konkretuetaz, eta gero egin genuen jauzi igual feminismo hitza erabiltzeaz, ez? Feminismoa nolabait ematen dugulako mundu hau lertzeko proposamen integralagoak egiteko gaitasun bat, eta pixka bat hori lotuko nuke baita ere nola lehen hitz egiten genuen zabalkuntza hirukoitzaz, eta herri honetan zabalkuntza hirukoitza batean zinela, ez baginela nolabait bai herri bezala zapalduak, bai klase bezala zapalduak, eta baita emakume izateagatik zapalduak ere, baina gero intersekzionalitatearen ideia hori iritsi zen eta gure egin genuen, eta pixka bat eskubidetik feminismorako salto hori ere hor kokatuko nuke, eta intersekzionalitateak ematen dizkigula pertsona horiek nolabait hasieran kokatu duten txipi hori ulertzeko, ez? Mundua ezin dela dikotomia soiletan eta zapaltzaile ulerkera simple batean ulertu, baizik eta gurutzak eta asko gertatzen direla gurean, ardatz batean zapaldu izan gaitezkela, baina beste ardatz batean zapaltzaile gerala, eta uste herri hau eraikitzerako momentuan ere hortaz kontziente izan behar dela, eta nolabait guk adibidez bilgunetik beti esaten dugu herri hau eraikitzerako garaian abiapuntu egokia dela zapaldu bezain zapaltzaile gerala onartzeak, ez? Eta nik uste horiek azpimarratzea ezinbestekoa dela, eta kasoia aipatu da mahai inguruan zehar, eta oianak hasieran ere aipatu du, ez? Zer da herri, zer da libre, norten edo nortuen eskubidea libre izateko herri honetan, herri honek parte nor sentitzen den eta norrez, eta herri hori ere nola erekin egun eta ze prezioetan erekin egun, ez? Guk feminismotik bai betik goratu, herriak betik gora eriki bat delako apustu egin duten dugu, eta baliantza batzuk ez dintugula zein prezioetan egin, ezta? Eta erabakitze eskubideak digula zein prezioetan esan egiten egual titular bat, eta ez da hori da gara izan daiteke, baina, ez, herri libre batek balio dugu egun sistema eta egitura berdinak mantetzen bat baitugu zertako nahi egoera erabakitze eskubidea, soilik.
historikoki ez baina egunetan izan izketera autodeterminaziorako eskubide hori aitor dezaten, baina, nik nahiko nituzke lehentasunez ere, nahiz eta erabakitze eskubide hori ez iritsi beste gauza batzuk aldatzen joan bitartean eta nolabait, egun bizi ditugun egoera askorik erabakitze erabakitze aldena ja gauzatzen joan eta pixkanikagu gu ere herri hori eraikitzen ari gara bitartean alternatiba sortzen joan ez delako iritsiko egun non erabakitze eskubidea izango dugun eta bero batean herri libre horretan dena zoragarria eta ederra izango den, jarraituko delako beste aztapalkuntza asko gertatzen eta jarraituko dutelako maila askotako herritarrak egoten etorkizuneko herri horretan, ezta? Eta nola gauzatuko genuke burujabetza feminista hori, ezta? Aipatu den bezala, burujabetza hori bai laburbiltzaten 3 plan ezberdinetan kokatuko genuke, bai burujabetza pertsonalean, politikoan eta materialean, ezta? Guk bai irudikatzen dugula herri prozesu horizontal batetaz gauzatu beharko litzakela burujabetza hori eta komuna izango den hori eraikitzeko nolabaiteko prozesuak abiarazi behar ditugula behitik hasita. Ez eta nik uste, bertzeren feministari lorea botatzearen horren adibide dela igual azken horretan zaintzaren gaiarekin bizi izan dugun prozesu osoa, ez? Nolabait zaintzarako eskubide unibertsal hori aldarrikatu duguna eta Euskal Herriak zaintza sistema publiko eta komunitario baten beharra azpimarratu duena, ezta? Eta nik uste izan dela oso prozesu interesgarri bat mugimendu feministak abiarazi duena, hori nolabait partekatu nahi izan duena ere feminismoak zaintzarekin daukan motxila hori azken historikoki esan betidanik bestelako erabile sozial eta sindikalekin ez da nolabait lehen aldiz ere deitu dituenak, emakume subjektu bertatik arago dauden bestelako subjektu batzuk, gizonak tarteko ez da, eta herri akordio bat osatzen morau eta osatu dugu, aldarriak adostu ditugu, urgentziak zeintzuk diren marraztu ditugu, ertaineko aldarrikapenak, luzerakoak ez, eta nik uste, izan dela eredugarria bestelako borroka batzetara ere trasladatu daitekena eta gainera, incluso borroka batzuk ere bere egin dezaketenak prozesu hori nolabait zaintza sistema horretan gai asko lan direlako, izan hizkuntza, izan ekonomikoa, izan zaintza ere bere ulertzera klasikoa ulertuta betetzea horan duen pertsonena. Nik uste asmatu dugula nolabait ulertadera zenta sozializatzen zergatik behar dugun hemen Euskal Herrian zaintza sistema propio bat eta konparaketa denetekela ere zergatik behar dugun herri bere bat zergatik behar dugun erabakitze eskubidea, ez da? Pixka bat auspatu dezakela ez, mugimendu feministatik egin dugun borroka guzti horrek auspatu dezakela nolabait erabakitze eskubidearen aldeko borrokari bai ez da nolabait uztargarriak eta askotan gai berdinaz ari ez da. Baina, claro, hori ez da magia ez egiten eta horretarako, epatu duten bezala linek eta behin behar genuke identifikatu zeintzuk diren bizitza sostengarri egiten duten elementu guzti horiek eta egon bat dugula linek eta behin aitortu eta berrantolatu ez da eta nolabait herri libre horretan albidean edo herri bat eraikitzerako orduan lehen esan bezala hasi behar garela nolabait begiratzen norberak ze leku okupatzen duen mundu honetan eta zein den berak liburak ere jarri beharreko aldetxoan herri libreago baten bidean eta nolabait
dauden zapalkuntza guztiek bukatzera bidean, eta haien hasieran nire aipatu ditut aliantzak, eta nik uste feminismotik daukagu landikoa esperientzia aliantzak egiterakoan askotan gatazkaitsuak diren arren, eta lehen esan duten bezala askotan igual akordio zailak nahi ditugunan, edo hortzi muga komun bat goazenean norberari tokatzaio askotan bere diskursoa pixka bat mugitza, edo nolabait gerria izatea batekin eta bestearekin hitz egiteko, baina askotan feministak ez diren espazioetan edo berez feminismoa hartatzen zuten mugimenduetan feminismoa partxe bat bezala txertatzen dela, ez? Eta askotan aliantzetzen egunean, ez dela kasualitatea, ze aldarri nintzen diren albo batera. Edo zeintzuk diren jeitsi bat diren aldarri. Eta jeitsi esan ere, nolabait, erradikaltasuna zertan mozten den askotan aliantzazko espazio batzuetan, askotan entzat askotate la feminismoa, la erosmoa, xaxatzeko ere bai, ez? Adibidez, herri antiko erabakitze eskubidea zintzen dugunean ere, feminismoa ere nun gelditzen den, eta guk egiten ditugun proposamenetan ere, adibidez, ausardia auki bat dugula ere, guk aliantzetaneko ditugun minimo horiek alik eta erradikalena izateko, ezta? Zeren, hasieran esaten bezala, feminismotik bintzat itzegulako balio herria horrekitzea, edo zein prezioetan gure egoerak berdin jarretu horrekin badin, ez? Eta ez dugulako bizina egiten mangabeko promesa horretan, mezua egiritxoa zorputzak libre eta aski izango diren egun hori, eta uste ez gaudela puntu hortan izan dela egia, feminismoak egin duen lanari esker eta intersekzionalitatea hori ulertzeko lanari esker, ez? Gaur egun, borroka prozesu bat direla, eta prozesu horretan ere bagoazela eraikitzen amespen dugun herri hori, hau da, gaur egiten ari garena herri hori eraikitza dela, eta importantea dela prozesu horretan nortatzen duen parte, zer aldarrikatzen dugun, zer uzten dugun gerorako, zer ez dugun uzten gerorako, ez? Eta hori oso importantea dela, eta are gehiago gaur egun hitz egiten dugunan, eta martxoaren 8 pasa berri da, eta fasismoa eta ultraeskuinaren gaia atera da, ez bakarrik beste gai askotan ere beldur hori mahai gaineratu da, eta uste beldur horrek ez duela soilik aldarri feminista jartzen jo puntuan, hizkuntzari jartzen duela, erabakitze eskubideen sozializazioan eratzeko pausoa bertzala, beldurraren politika azaltzen dela asko gehiago, eta ez dela kasualitatea ez dara, ze ultraeskuinaren eta feministimoaren goraka horretan zeintzuk diren lehen erron jartzen duzten nola esateko esan. Ze gorpuntz eta ze gai dauden lehenengo jo puntuan, ez da beraien begiratik, ez da, eta izan resoldatea LGTBI kolektibarekin gertatzen ari den ziagoetan transfobian, izan berriz ere adibidez, hasieran aipatuten bezala, feminismotik erabakitze eskubidearen alde, badukagula nahikoa esperientzia eta gure gorputzak hor jarri ditugula, eta kasualitatea ultraeskuinaren aldiskoan eta berriz ere atzera pausoak emateko aldiskoa dagoela, gure gorputzen erabakitze eskubide horietan, ezta. Orduan, horrekin esan nahi nazen, ezinbestekoa dela ere, aipatzen ari naizen aldarrikapen guztiak lehen letroan egotea, erabakitze eskubidearekin batera, ezta. Eta
bueno, duten bezala, dominazioan nintzeko gizarte batean bizi baldin bagara, alternatibak ere anitzak izan behar direla eta bueno, eremu eraiki behar ditugula alternatiba horiek, ez? Mila aipatu dira hainbat arlo, ez? Bai euskalgintzatik, bai adibidez ikus-entzunezkoetatik, bai kulturatik izan, bertsolaritzatik izan, bestelako esparrutatik ere, ezinbesteko alternatibak sortzea eta gero alternatiba horien artean artikulatzea, ez da? Azkenan artikulazio horrek ere batzen digulako bide proiektu osoagoak eta integralagoak egitea da. Lehenakoak egiten zaitza sisteman duan ikustet horren adibidea dela, ez? Nola ditugu eremu nolabait eremu bakoitzak zaintzarekiko aldarri bat txertatzea herri akordioan edo, eta horrek eman digulako osotasun bat prozesuan, eta nola benetan modu integral batean bertzea. Txuneak izan dituen arren noski prozesu horrek eta ez zelan eritxe bezala, kolektibo asko egana eta dugu mundu batek aurrera jarri badu autokritika begira horretatik egin bandiola eta ez da ezer bukatu prozesu horrekin orain eta aurrera begira ere segurazki txuneetatik asko egula eta batuko dela, gerozta jende gehiago prozesua da. Baina beti ere bautu kritikarako gaitasun eta betik gora erakin egolako eta horren konstiente geralako, ikin esan duten bezala, gure agura puntua delako, onartzea zapaldu zaila eta abia puntu horrek balio badie bestelako mugimenduei ere abia puntu berdin ezateko uste lortuko genukela pixkat. Erabakitze eskubide horren ulerkera zabaltzea eta nolabait geroz eta ardatz gehiago integratzea borroka horretan. Esan genezake, ahalduntze horrek, ez, ekarpena, ez, kuantitatiboa kualitatiboa egin diola, ez da? Nazio izaera hori feminismoak berak ekarpena egin diola, urte guztiotan zehar, azkenean, ez, geure gorputzetatik abiatuta, lehen lerroan jartza delako, ez da? Atzerapen pixka batekin gabiltza, beraz, azken hitzartzean, azken txanpan sartuko garan, eta kikeri emango diogu hitza, Euskal Selekzionalde aspalditik aktivista, Euskal Herria Kirol Elkarteko arduradun, eta hainbat kirol txapelketen antolatzaile ere bada, mendigaraienak eta erronkatzailenak egiteagatik, gure txirrendulariak babesteko bide bazterrak ikurrinaz betetzeagatik, harri pisutsuak jasotzeagatik, munduan ezagun gara, alaren nazioartean gure koloren lehiatzeko etortzari gabe segitzen dugu, urtik ere izan dugu herri sentimendua, eta Euskal Herritik mundura zabaldu baita geure izena eta premia. Nola gainditu egungo oztopo hauek, nahiko aktualitate gaiak dira gainera, eta indartu gure herri nortasuna kiroletik, Ike. Aurrena hori eskerrik asko, etorri zareten nahi, eskerrik asko gure eskuri, atal honetatik jorratzea tokatu zait, eta abia puntuan, Kinek esan du moduan, abia puntua gorbina da, euskal kirolariak esan du, nik euskal kirolari gehiena, ez duten? Gerturaten goiz. Euskal kirolariak esan du berak, eta nik euskal kirolari gehienak euskaldun gisa munduan zehar aritu ezin daitezkela esaten dut. Importantea esatea gehienak ezin dutela badilago batzu Euskal Herrian zehar bere koloreekin da bere selekzioekin aritzen direnak. Sokatira, aritzen da, Zuzkaia aritzen da, mendiko lasterketetan aritzen dira, euskal pilotan espero da gutxian aritu alizatea, boxeoan zenbait nazioarteko lehiaketetan parte hartzen dut euskaldun gisa, eta baditugu gutxi ezin dituguna gehiegitan, baina kirol minorizatuak zeinetan ofiziala garen. Gure webgunean,
aipatuko, zerrendatu ditugu. Eta gure ustez, gero errepikatuko duan gauzatik importantea da. Ze historia honetan, jurisprudentzia eta aurrekariak oso importanteak dira. Txikiak, handiak, baina guztiak gehitzen dute. Beraz, puntu hortatik abiatuko nuke nire komentarioa. Euskal kirolari gehienak ezin dute euskaldun gisa munduan zeharrarik batzuk bai. Eta gehienak ezin dute aritu, ez euskaldunon babesik ez duelako. 2021an nintzuen Telesforo Monzon laborategiak UPV-ko parte hartuz taldearekin lankidetzan azterketa bat, eta horretan, atal asko jorratzen ziren, baina nabari geratzen zen, 7 herrialdetan, dator importantea da, euskal selekzioaren babesa zuela, gehiengoa, nabaria zuela. Eta tal diferentetatik jorratzen zen. Horrez, ados zaude euskal selekzioan 3 administraziotako jendeak parte hartzeko, eta ateatzen zen, oindota berrondo irakurtzen dudan, 74 baietz, eta batek ezetz. Horrez zaude, ondo irituko litzaizuke euskal selekzioak Frantzian da Espainiaren kontra aritzen normaltasunez, eta 144 zion baietz, eta 17ak garrik ezetz. Horrez zaude, kirolari bakoitzari emateko eskubidea berak sentitzen duen da nahi duen selekzioarekin jokatzeko, eta horrek lortzen zuen babes zabalena tundiena. 70ak, uste ematen ziola, 72ak baietza eta 15 ezetzal. Beraz, euskal selekzioaren babes soziala ukaezina da, eta euskal herri osokoa da. Baina hala ere, gehienak ezin dute jokatu. Victor Alexandre idazle katalar batek esaten zuen, euskaldun kirolariei, are katalan arraz esaten zuen, gure etzako balikoa da, gertatzen zaiela txakurren lehiaketan gertatzen zaiena. Alegia, txakurrek lehiatzen dute, baina saria beti ugazara gartzen du. Parteri gartzen. Hemen azpian dagoena, burujabetza taldekoak oso definizio bat inda daukate, eta irakurri dut definizio horrei buruz izaten darri zela zengo, eta errespetua faltako diet. Burujabetza taldekoak onela diote. Jakina da, errepresentazio simbolikoek duten garrantzia burujabetza politikoa eta kulturalaren eraketan eta haren iraupenean. Simboloek herri baten kidetasun sentimentuak sortzen laguntzen dute, eta herri edo nazio batekiko lotura psikologikoa eta afektiboa indartu egiten dute. Gizarte batean, banderak, errezarkiak, hizkuntza bera, hizkuntza komunikazio tresna hutsa baina asoz gehiago delako, nortasun agiriak, pasaporteak, eta baita kirol selekzioak ere, besteak beste, herri baten nortasun nazionalaren erakusle eta auspotzaileak dira. Hori izaten zuten, zabetza taldekoak eta irakurri nahi izan dut zehat ezateko, ezta? Baina hau da gauza berria. Hau da noakigu. Gure munduan esan ohi da eta begira ze, 78ko Argentinak futbol mundu kopa antolatzea, izan zela Argentinako diktadurarentzat Malvinasen gerrarekin batera bere diktadura legitimizatzeko tresnarik importanteena. Tela. Adina dugunok, Franco ezautu dugu, eta badakigu nola erabil izan duen Real Madrid eta futbola, ezta? 70 urtean, Espainiak Eurokopa irabazi zion estatu sobitarrek. Dukan Saab edo, hori aztertu duen batek esaten zuen, garaipenare, 74 selekzioaren garaipenare, ez dela izan kirol garaipen bat. Gerra hotzaren aurkakoaren garaipena izan zela. Eta are gehiago, altzamento militarraren kontra gintzuten gorrien kontrako garaipena izan zalako.
Ekitaldi hura, begira nola relatatu zuen abezek. 120.000 aficionados ovacionaron a nuestro generalísimo, mostrando así su apoyo al glorioso levantamiento del 18 de julio. Idearia. Oso ederra hartuko zuen gure errege, Espainiako erregeak, erreala, kanporatuta. Zer entzioten, Frankori gizela txalbi joko. Eta eskerrak Bartzelona hoindiken, finalean nengo den. Baina, historia horretan daun simbologia eta indar politikoa ezinbestekoa da, izugarria da. Gai honetan sakondu nahi duen nantzat, ni biografia txiki bat ekarri dut, apunte bat. Jadotxa Fernández, kazetariak, idatzi oso sakon nahi du, bere tesi doktoralean, pixet aztertzen, turraren historia, kazetaritza eta naziogintza. Ikusteko nola erabiltzen den kontzeptu horiek norberaren aldezta. Hori pixkat zer horretan gauden. Badakidu zerretik egiten duten, da badakidu nola gauden. Baina ekine galdetzen dira. Eta aurrera zer? Eta nik aurrekari batetik abiatu nahi dut. Erainogo aurrekari batetik. Gibraltar, guzelako estaturik gabeko herrialde bada, eta Gibraltar 2013an lortu zuen UEFA-an sartzea. Eta 2016an FIFA. Eraino, urteak zeramatzan, eskaraiten, aldarrikatzen, saiatzen, eta ukatu iten zioten, eta Josuen bere bitarteko guztiekin, bere esku, zeuden guztia erabiliz, Josuen, taz, ingleseko zifratan, hitzetan, Tribunal de Apelaje Deportivo. Pero zintzuen, eta sartu ita. Gibraltar, 2013an sartu zen, eta 2016an FIFAn. Euskaldunok gure esku, dagoen guztia, egin izan bagenu lehenagotik, gaur, orain, eta hori ditu inoz zan jartzen, mundu mailako euskal selezioa izango genuke. Ez nik eta zinok espekulatu nahi, zerretikokoan ez zen hori egin. Nik horretan ez duzartu nahi. Ezjakintasuna, beste arrazoi batzuk, borondatea, berdin zaigu. Ezen egin. Eta mai gainean, berriro egin jartzen diana da, oain zer egiten deu. Eta orain zer egiten duen horretan, nire Eskolarria Kirol Elkartekoa naiz. 2009an sortutako elkarte batetakoa, nun kirolariak bere etorkizun oparoa arriskoan jarriz, maigaineratzen saiatu ziren elkarte batekoa naiz. 2009an plante bat zuten, eta gizia sortu zen. Maigaineratzeko asmotan, 2009an. Arrazkero, beste eragile batzuekin batera, eta zinez diot, administrazio publiko gehienekin batera, hiru apunte funtsezko edo, lanlerro, baditugu, adostuak. Gurean, eragilenak, Eusko Jaurlaritzanak eta administrazio publikoarenak. Bata, eta hortik abiatzen gea, bere garaian esaten zuen Ignacio Ramonet, pentsalari famatu batek, 70 esaten zuen, kirola eta gerrak konparatuz, esaten zuen, kirola dala pasioak edatzeko, nazio baten pasioak edatzeko funtsezko tresna. Horrek esan nahi du, eta horren atzetik dagoen ideia garbia da, kirola politika da. Eta politika da neurrian gizarte guztiaren erantzunkizuna eta partizipazio aktiboa eskatzen du. Kirolakin, kasu honetan, munduan dauden ekitaldi guztietara junberge herri bezala. Ikurrakin, turrera, bestera, gure ezaugarri guztiak lau abizetara zabalduz. Eta herri txiki baina bizia, bakarela, aldugun neurrian edatuz. Adozko dedanak, gizartean arazoa da, ez da kirolariena, gizartearena da, dango. Bigarrena, kirolare bada, absurdo bada, Euskal Selezioaren ofizialtasunaz aritzea, seleziorik edo du.
lehiatzen ez badugu, lehiakorrarek bagara. Disiplina bakoitzak, bere selekzioak, bere jardunak, bere demak izan behar ditu. Hori, bigarren puntu nabaria. Eta hirugarrena, eta maila hori, ni peina Azpurdia jorratua du, Eusko Jaurlaritzako letratua den David Salinasek, dauden kirol eta dauden zirrikito juridiko eta politiko guztiak erabili behar dira. Gibraltarrek bidea erabili zuen, futboleako itxi ziguten, baina oraindik zenbait disiplinatan zabali dago. Eta dauden guztiak erabili behar direla uste dugu. Orduan, eta horrek, nola esaten da, hoja de ruta zehat badauka. Lehenengo ezinbestean, federazio bakoitzak onartu egin behar du, bere barruan, asamblean, gehiengoz, nik nazioarteko federazioan sartu nahi dut. Bigarrena, nahi hori, nazioartean eraman egin behar da. 3, nazioartean erantzuna itxegin behar da, eta ezetza esaten badizute, zure instantzia juridiko tasobidean da, behar da. Bidea hori egiten hasita dago, eta aitortuko dut batez ere, Euskal Kirol Federazio Batasunak bultzatua. Eusko Jaurlaritzatik ere sustatua. Egiten hasita dago. Federazio dexentek egin dute, baina guztiek ez. Eta oso timido. Gu nahi baina osmaka dago. Baina hori egin behar da, eta azken muturrera joan behar da. Tasak ez ditzazen arte. Ze berriro, Vitor Alessandraren ezaldita gutatu, esaten du, garaipen txikienak izugarrizko garrantzia du jurisprudentzia osatzean. Batuten ematen dutean, txikien lortzen dugun amendik, garrantzi izugarria du jurisprudentzia sortzean. Eta bide hori itxin behar da. Orduan, galdera da, zer egin? Bueno, hori bota ditu, hiru hildo nik uste gu mugitzen gean esparru soziologiko honetan edo jardun honetan adostua ditugunak. Baina azken batean izteiten nahian kontu hau, esan du, naziogintzak esan du, baina biztakoa da mundu, neurri simboliko bat du. Azpian dagoen gaia da kirola eta ez astu jarduera fisikoa, kirola eta jarduera fisikoa eta naziogintza. Azpian dagoen gaia da eta kirola izugarrizko tresna indartsua da. Kirolean biltzen dira adin desberdinetako jendea, kultura desberdinetako jendea, klase diferentetakoak. Guztiak mugitzen dira kirolaren munduan. Baina kirolaz da neutroa. Kirolaren garapena gure alde edo gure kontra erabil daiteke. Frankoren alde, kontra. Beraz, historia horretan oso ondo definitu behar dugu ze kirol eta ze jarduera fisiko politika nahi dugun, ze nazio nahi dugun. Eta maila horretan, aldarrikatzen du, biztakoa da, danen bizitzikoa da, gure dugula, herri euskaldun bat, nahi dugula, sexo eta genero parekidea, nahi dugula lurralde batasuna, nahi dugula balore justuen oinarritutako gizarte bat, nahi dugula, eta kirola tresna potente hori horretara bideratu behar dugu. Eta, islari guztiek diote moduan, ezer gutxi daukan, kirolak duen eragintasun maila. Eta dokumentazio asko da osaten duena. Ezer gutxi dago, kirolak duen eraginkortasun maila. Orduen, pixka aldarrikatzen pixka komentatzen gana da, ardezagun gaia duen tamaina. Naziogintzarako, berda, paregabea da. Baina bestantzat ere bai, guazen nahi dugun terminuan jorratzea. Eta are gehiago, datu batekin amaituko dut, garrantziaren tamaina ikusteko. Munduko osasun erakundeak aitortua du. Kirolean inbertitzen den euro bat, osasunean aurrezten den 4 direla.
guk dugu osasungintzako murrizketarik eskatuko. Baina, kirolean datoa bestiala da. Inbertitzen den euro bat, osasungintzan aurrezten den lau da. Beraz, behingoz eta betirago, eman diezaiogun gai honi daukan garrantzia, zentralidadea eta impulsoa. Eta ez bakarrik selekzioan ikuspegitik, baizik eta naziogintzaren perspektiba zabal eta luzetik. Oso, no? Beraz, lehiakor izatea ere badagokigu. Azken txanpan sartuko gara, honezkero zazpiterriak pasatxo direlako. Ondo baderitzo zuen azken errondatxo bat egingo dugu. Eta azken erronda honetan eskatuko dizuet, egia da, datuek diote, Europan, behintzat, esan dezagun Ipar Euskal Herritik, ipar partera kezka nabaria dela, urduritasuna bada, esango nuke Euskal Herria osorik barne bildu genezakela horretan. Ez da, tensiorik ez duen gizarte batean bizi garenik, baina egia da, kaso, pulsua ere apaldu egin dela, zenbaitzuk esango dute, bare batik eskubidearen auzia apaldu gintzaigu, garai bereziak dira dozein kasutan. Nola ikusten duzu, pulsu hori pixka bat berreskuratzeko, zer egin genezaken, zein izan beharko luken ahaleginak, eta bide batez galdetuko dizuet, eman dezagun urtebete aurrera begira jarrita, eta aurrera begira ez gehiegi, ze ikusita gauzak nola dauden asko esatuko zuet zaila dela. Aste batzutan ere ze girotan egon gaitezken edo zein kasutan. Gaiari pixka bat helduaz, eman dezagun urtebete aurrera jota. Ze lerroburu, ze titular izango zenukete buruan, nolabait pulsua bereskuratzen ari garen horretan, Alesne baduzu. Zuzen. Bai, prest. Titularra... Naiz ausartzen Ertikatuko. titularra botatzen, ezakit, oantxe naiz ausartzen, baina bai amaitzeko esan nahiko nukela, tauta nazional hori indartzeko, ikusi dugu kirola, funtsezkoa izan daiteken bezala herri identitate hori indartzeko, ikusentzunezkoak baita ere ez. Hemen herri bat eta hizkuntza bat dagoela, erakutsi dezakegu euskerazko edukien sorkuntza eta kontsumoaren bitartez. Eta esan bezala ez ikusentzunezkoek izugarrizko botera dute herri baten nortasuna eta identitatea sortzeko eta indartzeko, eta adibide xume batekin amaitu nahi dut, ikusteko nola ikusentzunezkoek lagundu dezaketen tauta nazionala hori indartzen. Eta da Braveheart. 1985 Braveheart superprodukzioa estreinatu zen, garai horietan Eskozian independentismoa gutxiengo txiki bat zen erakundeetan. Eta ikusentzunezko superprodukzio horrek Eskoziaren aldeko olatu bat sortu zuen nazioartean, eta baita Eskozian bertan ere, egia da, superprodukzio hori Hollywoodekoa zela, baina Eskoziaren bertsioaren aldekoa zela, ez guri gertatzen zaigu, inguruan egiten dire superprodukzio gehiena, nahiko errelato partziala egiten dutela, eta normalean, Madrilen, Parisen, ezakin non egindako bertsioa kontatzen dutela, eta ez dela euskalduren bertsio berdina izaten, ez. Baina, Braveheart 85ean estreinatu zen, 87an jadanik Britainia Handia behar duta ikusi zuen bere burua hezkuntza eta osasunean Eskoziari autonomia aitortzen, ez zekaten inongo autonomiarik, eta hezkuntzan eta osasunean aitortu zieten 87an, 89an Eskoziako parlamentu propioa berrezarri zen 300 urteren ondoren. Eta geroko historia, bakizute, 2011an Eskoziar independentistek irabazi zituzten hauteskundeak eta Britainiar gobernuarekin negoziatu zuten independentzia erreferendum bat egitea, gutxigatik independentismoak galdu zuena, baina hori mahai gainean jarri nahiko nuke, ez alduke lagunduko Euskal Herri nortasuna eraikitzen eta indartzen eta zabaltzen Amaiurreko guduari buruzko edo Orreagari buruzko superprodukzio batek, edo Zumalakarregiri buruz, ez dakit. Ez berduan, esanet.
bueno, orain esaten dut, orain badagoelako hor gaia ez, Zumalakarregik ez ote zuen Hego Euskal Herriaren independentzia deklaratu 1925 apirilean, ez da hil baino lehen, hor liburu berri bat horren inguruan, horretik aipatzen dut, ez? Gai korapilatxua penatu berri ditu. Nik beriziki pasioz segitzen duena, edo zen kasutan, irati, errementari, baditugu, zenbaitzuk, baina kaso, gero joan egin barra baitara zinemara, ez da? Baina horretan arrazi, ez da? Bukatzeko, bai? Ez, listo. Ez, gure eskula gola baita ere alduntzea, pantaien ere monta, euskeraz sortzea, ikusentzunez duen mundua, mundu digitalean lan egiten duen mundu guztiak, eta herritarrek ere, basaretan. Euskeraz sortzea edukiak, euskeraz kontsumitzea edukiak, eta mundu digitalean herri bezala gure burua erakustea, guztion esku ere badagoela. Akaso uste baina haratago heldu gaitezke, euskaraz ekoitzitako ez dela bakarrik Euskal Herrirako soilik, baizik eta ambizioz ere jokatzeak uste baina urrunago ez, eta horrek ere erakargarria hori egin zaitzakela akaso. Kike? Ez da egiten duratu da, uste galdera zala, ea kontzientzia nazionala apaltzen ari den, edo pixkate, otea dago nola moteltze, horreko zerbait. Hori bazan, ni pentsatzet, adina dugunok oso nostalgiko bihurtzen gehala, eta lehenko garaiek beti hobeagoak izan zinaren sentimental izan dugula. Ni uste momentu honetan badela datu objektiboak, pentsatzeko ez dagoela kontzientzia nazionala eta jardun politiko da, eta objektiboak. Badaudela, ez daudela apalduak. Daude beste modu batean, nik ikusten dut, musika nontxe bertan entzutatzen, peio horrepatea dago, egiten, hauteskundeetan, eta inoiz baino, kontesto politiko hobeago dago, eta gizartean, beste gauza bada, norberon, percepzio horretan, dagoen sentimentoa, baina objektiboki, nik uste herri hau oso sano daola politikoki. Beste gauza bat da, herri honen kontrako inertziak ere, inoiz baino indartsuak direla. Herri honek ditune mehatxuak, inoiz baino indartsuak direla, baina hori bai ez dagoela gure esku. Edo zein kasutan, zure esku dago, zertxo bat etorkizunari begira jarrita, urte bate barru, lerro bururen bat irudikatzen duzu? Nik kasetaritzerdik ator da, esango etena ez zaila gustatuko zen. Zehatza eta argia izan behar du, zehatza eta argia izan behar bendu titular batek, eta nik izango nuke dagokidan ataletik, ea behingoz heziketa fiziko eta kirola lehentasuneetan dagoen. Eta badakit hori orokortasun badala, baina ez zaitu beha hori katatzen. Oiana? Adibide batzuk aipatuz zatuzte, eta Alexik aipatzen zuen indotik Braveheartera joan gabe, baina Bizkar Zurdo bera ikarriz gure genealogia bat egiten duen filma, ze baldintzatan egin den, nola egin den, Zumalakarregira iritsi gabe, baina Pello Mariotan hori eskinien izan ziren pelikulak transformik egin behar izan da, horrein asorra etxaik launtzak, beste kontu batzuk norrari den Euskal Gatazkaren inguruko relatoa sortzen kulturgintzatik, eta horre industria potente bat dago, filmeak egitetik, bestelako esparrutan, Pello Reparazera aipatu da, eta, makrokontzertuen olatu honetan gauden honetan, zorionez Pello Reparaz kontzientziatua eta euskaltzalea da, aktiboki, eta eragiten du hori bere mezuetan, mikrofon hartzen duen aldino, eta bire eraman du, besteak beste, kontzertu hori, edo lehio berri bat zabaldu du, ze euskal kulturgintzak daukan ezintasunetako bat bada gaztelerazko ataletan ez dela existitzen. Euskaraz idazteko liburuei buruz ez dela bitaratzen gaztelerazko ataletan, edo ETB2, Radio Euskadiko atal batzuk kendutan, kazetarien euskaldunak direlako, ekartzen beraz ditu, konparse papel daukat buruan. Baina, paralelokin bizi dira, eta Euskal Herria gure buruari euskaraz kontatzen diogu normalean. Edo konpartitzen dugun Euskal Herriaren kontzeptua eta bizipena. Hortaz, hor badaukagu zer egina, eta gero, gure esku zer dagoen pentsatzen hasita, hemen kufila batzuk eta ikusten ditut, eta ez naiz hasiko boikot deialdiak egiten, baina kontsumitzaile bezala gure esku badago. Non jartzen dugun gure esku daukagun diru hori,
zer ikustera joaten garen, norako sarrerak erosten ditugun, nor bihurtzen dugun erreferente kulturgile bezala, eta hor asko eragin dezakegu. Eta makro kontzeptu hauek modan jarri diren honetan, errazago da 5.000 lagun elkartzea egun batean, gure ondoko herriko antzokian ostiralean joaten, baina medik bi urterako sarrerak erosten ditugu, eta horrengo larun baten ez dugu konpromisorik hartzen antzerki bat ikustera joateko. Eta antzokiak hutsa dauzkagu, eta kontzertu txikiak galtzen ari dira. Eta gaztetxeak eta bestelako eremu alternatiboak, estena alternatiboak galtzen ari gara, eta horrek kulturgintza asko lausotzen du hortaz. Ekarrita pixka bat eskala txikira, hizkuntzaren inguruan pentsatzen duguna, eta badakigu Joxa Zurmendik esaten zuen, Euskararen aldeko borroka, Euskal Herriaren aldekoa dela, baina badela munduaren eta norbanakoaren aldeko borroka ere. Justiziaz ari garelako eta eskubidez ari garelako. Ekofeminismoak ere esaten du, hizkuntza gutxitu bakoitzak, dioaniztasunak bezalaxe hizkuntza aniztasunak, ekarpen bat egiten duela hemen, ezta? Hizkuntza bada ahots aniztasun horren parte, baina kulturgile bat edo bi jainkotzen baditugu, industriak bi bizi daitezen ematen badu, zenbat ahots ari garen galtzen bidean, Euskal Herria ulertzeko zenbat modu ez diren iritsiko gure belarrietara, eta galduko ditugun, ez? Elkarrizketa horiek. Eta uste dut, kontsumitzaile bezala, badela gure esku dagoen beste kontu bat. Eta gero, dauzkagun eskumen apurretan, gure ordezkari politikoi eta gure instituzioei, exigitzeak behin eta berriz, gure eskubideak bermatu daitezen. Hundik hasita bakarrik, asko daukagu irabazteko gainik. Auzi filosofikoak mahai gainean baita ere, Joxa Zurmendi bera aipatu duzu. Euskal filosofia bera ere, nahiko ezkutuan, da askotan, Alemanian nortzuk diren argi du. Egia da gehien gabak gizonezkoak direla, aitortuak bintzat, baina kaso hori ere kultur osasunari dagokionean, aipatzen duzu ez dola utzi gutxik, gure kultur osasun hori eta nazio kultur osasun hori elikatuko dituzten espazio horiek, ezta? Hori ere badelako eguneroko praktika. Helene, aurrera begira jarrita, ez dakiten, itxaropen faltsurik ez, baina lerroburu bat, pulsua pixka bat aipatu dukik, bere ustez pulsua ez dagoela apalduta. Hemen eritzi ezberdinak baditugu, akaso, guztiek badute bere funtsa, horrela begira, ausartzen zara? Bai, modu eraikitzailean jarrita eta Opada Nazionalearen inguruan esan nahiko nuke hasteko, iruditzen zaitela feminismoak eta borroka transformazio horiek egin duen lanari esker gaur egun ari dela iristen jendea bideo egitatik ere erabakitzen eskubidearen aldeko borrokara, independentziaren borrokara ere ari dela iristen bideoetatik igual dela urte batzuk iristen etzena ez, igual gehiago beste mugimendu batzuk ez delako erdigunean, eta guztet hori txalotzekoa dela eta aprobetxatu bat degula hori ez, batzuen diote kaleak galtzen ari gara sektore batzuetan, ni, zentzuetan nahiko positibo jarriko naiz, eta ikutzet beste sektore batzuetan kaleak irabazten ari gara eta mugimendu feminista azken urtetan inozuan indartsuago dagoela eta borroka transformatibo ere gerozta indartsuago dagoela eta kaso sektore batzuetan kaleak galtzen ariko gara, beste batzuetan irabazten eta asmatu behar duguna da irabazten ari garen eta nola artikulatzen ditugu bestelako borrokak ere, ezta? Eta titularari begira jarrita urte barru editari dematean iraturkoan adibidez titular hau herri libre baten alde dabiltzan dugun guztiek feminismoari unera ekarri dute teorikoki eta praktikoki burujabetza feministaren alde jarriko zentzako. Eta kazetaritza eta filosofiatik ekarpen bat egite aldera gaur gai potolo askotxo mahai gainean egia da. Halako hauspoa eta ikuspuntu positibo bat beharrezko dela noski. Badira jokalariak osatu dezagun selekzioa edo segi dezagun osatzen selekzio hori eta izan da lehiakor eta lehiatu dezagun, ezta? Ausartu gaitezen lehia horretan aritzeak bizirik mantentzen duelako herri bat. Eta batzutan asmatu gehiago gutxiago irabazi galdu berdin du, baina gauza bizirik egotea ere badelako eta horretan uste dut esperientzia eta transmisio egon badagoela. Beraz,
datorren ekainaren 7an, zer esateko? Tira, azken martxo batzuk bota beste larrieta ingo didatelako, ekainaren 7an Bilbon hitzordua, gure eskuk deitu gaituelako, bertara gerturatzeko gonbitea ere luzatu nahi dizuegu, eta deialdi hau luzatuta, bertara gonbidatuta, inguruan, badakizue hau-zagokoak askorako ematen duela, eta bertan egoteko aukera ez duenak ere, bertan hitzordua egon badagoela jakitak ere, beti du balio, eta segi dezagun bide horretan, beraz, lehiatu dezagun, badakigula, eta jokoan dagoena asko dago, eta ederra izan daiteke, eta bada ederra, ezta? Beraz, honekin, bukatutzat emango dugu, eskerrik asko denoi. Esku beste inor mendean nahi, eta bizuna mutatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditu.